Esperientzia egia esan oso polita. 3 lankide egon gara proiektu honetan, eta tokatu zaigu pixka denetarik egitea, pixka nekazariekin lan egitea, eskoletan ere ibili gara pixkat gure ezagutzak partekatzen. Eskualde horretan dago Jequetepekeko aguakate kooperatiba, eta orain ari dira pixkat indartzen eta saiatzen jende gehiago batzen. Horretan laguntzeko garatu nuen, beraiekin elkarlanean, aplikazio bat Android sistema operatiborako, laguntzeko beraiei uztaren datuak gordetzen, hori nekazarien informazioekin lotzen, eta saiatu prozesu guzti hori lotzen fakturazioarekin. Horan pixka beraiei lana erraztu, gero hurrengo urteetan ere jarraipen bat egin ahal izateko eta lana errazteko. Ze orain arte prozesu guzti hori eskuz egiten zen. Ez da izan batean mundua ikusten duela alderantziz, ez? Baina bai egia, igual, Perura joan aurretik, bai neraman erritmo bat, ez? Unibertsitatea bukatu, lanean hasi, lana, oza dena jarraian, Eta orain ja, nolaiteko geldiune hau bai izan da modu bat, esateko, orain nola egin nahi duzu. Osa, hemendik aurrera nola ibili nahi duzu, ez? Zelan motara pasatu nahi duzu, izan gabe nolait inertzia jarraitzen duzun gauza bat. Espero nuenarekiko gustora, bai. Nik uste bete dela orokorran nahi nuena edo bilatzen nuena.